Kaixo, Paola Gregorio Belez de Mendizabal naiz, eta informatikako ingeniaritzako 4. mailako ikaslea naiz. Nire egunerokoan arazoei irtenbidea bilatzea da garrantzitsuena. Horregatik aukeratu nuen ingeniaritza informatikoa. Formazio dualean nago, hau da, ikasteaz gain lanare egiten dut, Ikerlan ikerketa zentruan, eta horrek aukera ematen dit unibertsitatean ikasitakoa benetako proiektuetan aplikatzeko. Eragiketak datuekin biki digitalak probatzen eta orain gradu amaierako lanerako plataforma bat egiten ari naiz. Adimen artifizialaren munduan aplikazioak dituzten erabiltzaileak eta baliabideak kudeatzeko. Hemengo lankideekin batera ikasten dut nola garatzen den proiektu bat hasieratik bukaerara. Formazio dualak lan mundurako prestatzen zaitu, ez bakarrik teknikoki, baita profesionalki ere.